handiera honen zahi gabe alderantziz. Badakigu, egienzat, xantza bat dela. Munduari irigitzeko aukera bat. Sustrai sendoak ukanez. Badakigu, herrialdeko kultura eta hizkuntza anistasuna lantzea presazkoak direra. Badakigu, esperimentazio hori bakearen eta elgarrekin hobeki bizitzeko iturria dela. Frantses errepublikak bere berezitasunak eta desberdintasunak batasunaren izenean ez ditu ezabatzea entxeatu behar, baina onartu eta errespetatu behar ditu, herrialdearen aberastasun kulturara egiten dutelako. Gabe, ez da ez dela,